Honako etxe hau gure proiektua da. Etxe hau irakasleak emandako eredu batetik abiatuta dago. Hasieran zirriborroa egin genuen, ondoren diseinu zehatz bat egin genuen. Jarraian diseinu hori eskalan eta kokatuta jarri. Gero denon artean etxea montatu eta azkenik igogailuaren zirkuitu elektrikoa jarri genion igogailuari. Instalazio honen atzeko pareta desmontablea da, hau da, kendu eta jarri egin daiteke barruko gauzak ikusteko. Etxe honek 2 pisu eta 6 gela ditu. Bekoi pisuan ikusi daiteke bezala egongela, sarrera eta sukaldea daude. Goiko pisuan berriz komun bat eta 2 logela daude. Egongelan sofa bat ikusi daiteke, parean mahai txiki bat, telebista, PlayStationa, txakurraren ohea eta manten zesto bat. Egongelaren eskuinaldean leiho handi bat dago. Sarreraren kasuan, sarrerako atea dago, parean kaktus landare bat eta arropa lagatzeko kako batzuk daude. Sukaldean apalak daude, bertan harriko egitekoa, bitrozeramika, garbigailua eta labea daude. Mahai bat aulkiekin dago erdialdean eta paretan erloju bat eta kuadro koloretsu bat. Goialdean komunean bainontzia, grifoa, ispilua eta komun zuloa daude. Komunaren eskuinaldean etxean bizi diren gurasoen logela dago, paretaren kontra armairu handi bat, telebista, ohea eta familiako argazkia daude. Atetik irtetean balkoira ematen du. Bertan landare batzu daude. Komunaren ezkerraldean aurreen logela dago, 2 ohe, kuadro bat eta mahai eta eserlekuakin. Etxearen kanpoaldean futbol kanpo bat, igerilekua, aulki batzuk eta sonbrilla daude. Etxearen ondoan igogailua dago. Igogailu hau atal mekaniko batez eta zirkuitu elektriko batez osatuta dago. Igogailu honen funtzioa oso erraza da. Zirkuitu elektrikoak bateriaren bitartez energia bidaltzen du motorrera, kokodrilozko kable batzuekin, hau martxan jarriz. Motor hau soka batera lotuta dago, eta soka mugitzean polea batera lotuta dagoenez, igogailua igo edo jaitsi egiten da. Gure ustez, etxea egitea ez da zaila ez erreza izan, baina zailtasun batzuk izan ditugu. Adibidez, leihoaren markoa estuegia egin genuen eta apurtu egin zen. Etxea margotzerakoan paretak okertu egin ziren, baina beti arazo horiek konpontzen bukatu dugu.